Aiaraldeko garapen industrialaren aldeko mahaira berturatu gara gaur. Eskualdeak bizi duen egoeraren erantzuleak eta konplizeak seinalatzera. Azken asteetan argi geratu da mahai honek ez duela balio, izan odi eta egur multinazionalek Aiaraldean eman nahi duten kolpea gelditzeko. Tubos Reunidosen kasua da horren adibide. Multinazionaleko buruek mahaiaren aurreko bileran parte hartu zuten ezer gertatuko ez balitz bezala. Eta handik 4 egunera bota zuten kaleratze kolektiboen bomba. Esan genuen eta berriz diogu. Ezin da etorkizunaz hitz egin oraina kolokan dagoenean. Horregatik, benetako soluzioak exigitzen dizkiegu erakunde publiko guztiei. Gu ez gara gaizkileak. Gaizkileak beste batzuk dira. Hasi zaitezte benetako presioa egin eta neurriak hartzen. Guk ere horretan jarraituko dugu. Borroka aste biziak datoz eskualdera eta herritar guztion inplikazio eta babesa bere bizikoa izango da. Errepikatzen dugu, ez ginen atzo jaio, ez duzue eskualde hau makurraraziko eta ez dizuegu etorkizuna lapurtzen utziko. Etorkizuna gurea da, hemen ikasi, lan eta bizi garen ona. Aiaraldea defenda dezagun, gora langileon borroka! Gora!